Kaixo, Joseba, Hector Barron naiz. Kuartangon gaude eta gaur boilurrak bilatzea etorri gara, ea baten bat aurkitzen dugun gaurkoan. Aitonak lursaiak utzi zituen nekazaritza eta anaien artean pentsatu genuen zerbait gure artean egitea eta hau izan zen aproposena iruditu zitzaiguna. Ikusten duzutenez orain lagun etxan egin da. Normalean egiten duen gauza da boilurrak aurkitzen dituenean. Hor geldi geratzen da ni zain. Ematen diogu saria, berak aurkitu duelako, behar bada hemen dagoela. Ziurazki. Orain da aurkitzea. Ikusi oso txikia da. Hemen da. Txakurrek ez digute esaten haundia txikia denik, baizik eta hor dagoela. Gu aurkitu behar, hauek direnean, zailagoa dira, aurkitzen noski haundia baldin bada. Baina, bueno, haundiena aurkitu duguna 200 gramo horrela. Boilurra ontxo bada, perretxiko bat. Bueno, berezitasuna haundiena da, lurrazpian bizitzen dela, sortzen dela, bai? Eta bere usaia da berezitasuna. Lursaiak behatzea haundia izan behar dute. Klima aldetik behar duena da oso ondo bereiztea uda eta negua, hau da, udan bero behar du eta neguan hotza izan behar du, zen da neguko boilurra deitzen da, berez eta sasoian sartzeko hotza behar du. Lursailean hemen daukagu zurbeltzak dira, gehien bat erabiltzen den zuhaitza da, aztegi baten sortzen dute eta gu landarea bakarrik landatzen dugu eta zaintzen dugu. Eta gertatzen da, belarra hemen ikusten den bezala, desagertzen da zuhaitzaren aldamenetik. Esan nahi digu boilurra hor lanean dagoela, bai? Urtero egin behar ditugu poda. Boilurra beharrezkoa du eguzkia barruraino sartzea. Txakurra berez ez da izan behar arraza berezi batekoa. Gehien bat izan behar da txakurra azkarra. Horregatik gure kasuan border collie hartu dugu, txakur hartzaina da eta beraiek oso azkarra direne. Txakur bati irakasteko hasten gara horrela. Egiten dugu horrela, lagun buska eta lagun egiten digunean horrela, gu saria ematen diogu, bai? Naiz eta hasieran oso zaila izan laguni irakastea, oraingoan oso ondo bilatzen ditu boilurrak eta oso pozik gaude beraengan. Badago jende batzuk txerriekin edo basurdekin bilatzen dituztela boilurrak. Arazo bakarra dauka, beraiek jatea nahi izaten dute, txakurrek ez dute jaten. Hasieran bilatzen hasi garenean, txiki hau hor gertu da eta zaukan usai askorik. Baina, bazegoen zulo berberean beste honako hau, eta honako hau bai badaukala behar duen usaia. Boilurra atera ondoren, zuloa estaltzen dugu bestela sustraiak airean geratzen direla. Eta ez dugu nahi. Boilurrak saltzeko, boilur kooperatiba bat dago Araban eta han eramaten ditugu denak saltzeko. Gehien bat jatetxetan saltzen dira eta nahikotxo joaten dira atzerritara. Etxean boilurrak erabiltzeko, lehenengoko gauza egin behar dena boilur batekin nire ustetan da arraultza alboan jartzea. Zen daukan usaia, barreneak sartzen zaio arraultzai eta gero jaten dugunean horia, boilur zapore haundia dauka. Gero jan, modu askotan, arraultza frigituak, karbonara egiten ditugu, batzutan boilurrarekin ere pure patata, salneurriz hitz egitez, honako bat adibidez 20 gramo gutxi gora bera pisatu alda, eta guri 400 euro kiloz ordainduko digute. Eta honako hau saltzeakoan 15-20 euro gehienez. Badago Italia aldean oso garestia dena tuber magnatun. Hori ez da lursaietan sortzen, bakarrik basoetan eta horregaitik da hain garestia. Bueno, Joseba, gu hemen geratzen gara, ea beste boilur bat aurkitzen dugun. Ea beste egun baten etortzen zaren eta elkarrekin aurkitzen ditugun. Venga, agur!